Apa ibiltariak, azier naz, mundiakoa naiz, 28 urte ditut, idazlan bate bidali dizuet, zuen aventuran parte hartzeko, eta, bueno, bideo bat bebai egin nahi izan du zuentzako. Gaur egun Suedian bizi naz nien eskatarekin, baina jabanoa tornaztean Euskal Herrian. Zuen aventura ikusi genuen internetetik, nola izango zen bizikletaz eta beste kirol batzuk egingo zirela eta bueno, ni harreta piztu zuen eta prest nagoela zuekin aventura hori egiteko. Bueno, bizikleta ikusten duzuen bezala, gure garraioa izan da hilabete guzti hauetan eta jolpio bat kilometrein ditu beragaz, herritik etxera joateko eta etzetik herrira, segun erabiltzen dugu, erosketak egiteko, asteburuetan hortik paseo bainoten gara, eta egun osoa bizikletak egiten dugu. Orduan nire oporrak zuekin pasatzeko aukera ezin gabea da, eta holan bizikletarekin jarraitzen dut, kirola eginez, Euskal Herria ezagutuz, eta naturarekin beti kontaktuan eukiz. Beste barik, espero dut ni izatea partaide horietariko bat, enseguida Euskal Herrian nago eta oso prest nago zuekin abentura horren parte izateko. Bueno, besarkada bat, emetizu daiatik.